Bueno, ba, bergaran gaude, hemen eskualdeko alkate gaiekin eta batza nagusietako eskualdeko zerrenda buruarekin. EH Bilduren helburu nagusia herritarren ongizatea hobetzea da. Ni mediku bezala ere, horrelako lana izan den e, bizi guztian eta horreatik hain nago hain eroso EH Bilduren proiektu honetan. Garbi daukagu jendarte justu batek hiru zutabe nagusi behar dituela. Kalitatezko zezkuntzako zerbitzu bat publikoa euki, kalitatezko zerbitzo soziala publikoak euki, eta kalitatezko osasungintza publikoa eduki. Egin nahi dut gaur bat, medikoa izan da eta osakietzako langile izan da, bilar burutuko den grebarekin leharretako zerbitzuetan. Azken finean lankarga gehot handiagoa dute leharretan eta eztia nahiko errekurtso jartzen honi aurre egiteko. Garbi daukagu beste instituzioetatik ere gauza asko, hain daitezkeela ongizatea hobetzeko eta osasuna herritarena hobetzeko. Alde hortatik jakinda jendartea geota zarragoa dela, jakin da eta jende gehiago dagoela mendekotasun batekin. Apustu hain deo interdisziplinar estrategia batzuk ezartzeko, nun kontutan hartuko dia, udaleek eta foru aldundiak, dituen kioletako zerbitzuak, zerbitzu sozialak eta osakietzako lehen arreta. Denok batera lan eginez, erritarrekin batera. Horretarako, ezinbestekoa, osakietzako lehen harretako zerbitzu hori zendoa indartxua ukitzea, eta horreti bukatu nahi dut gaurkoa, berriro esanez, mediku bezala eta osakietzako langile bezala, bilarko grebarekin bat egiten dugula.